Ariketa honetan kondensadorearen karga eta deskargarekin jarraitu behar dugu. Kasu honetan, etengailu honen menpe egon behar da, denboraren menpe egon behar dene kondensadorearen tensio hau, kalkulatu beharko dugula, eta esaten digute hasieran irekita egon behar dela, beraz, deskargatuta egongo da, argi dago, orduen pasatzen dira bat kokapenera, orduen, hau, kargatu edo deskargatu behar da, zirkuito honek eman dezaken intensitatearekin eta bukatu behar du zirkuito honek eman dezaken tensiora, kondensadore horrek, eta gero, behin kargatuta dagoenean, bat kokapen horren zirkuito horrekin, pasatzen da bira. Eta orduen berriz, zirkuito berri honek eman dezaken intensitatearekin, deskargatzen joan behar da, eta bukatu behar du zirkuito horrek eman dezaken tensiora. Orduen bi ariketa izan behar dira. Ados, bat kokapenarentzat, deskargatuta hasita, eta bi kokapenarentzat, bat kokapenaren kargarekin hasita. Hasi gaitezen. Ja, gogoratzazue, beti bezala, egin beharko dugun ariketa bakoitzan, kalkulatu kondensadorearen biegoerak, hasierakoa eta nola bokatu behar duen, ikusi kargatu eta deskargatu behar den, funtzioa aukeratzeko, edo batkene, gero eskalatu behar dugun edo ez ikusi, eta azkenik RC konstantea kalkulatu. Ze izan behar da kondensadorearen balorea, eta R kondensadoreak ikusten duen resistentzia baliokidea. Ikasi dugun bezala. Orduen, hasi gaitezen. Hasieran hau egon behar da irekita, orduen hau deskargatuta egon behar da, eta bat kokapenera pasatu behar da. Beraz, bat kokapenaren ariketarekin hasiko gea. Esan bezala, irekita dagoenean hemendik intensitaterik ezin da sartu eta esaten digute deskargatuta dagoela. Beraz, kondensadorearen tensioa hasieran, etengailua itxe aurretik izan behar dira 0 voltio. Hau on daiteke kargatuta, hau naiz eta irekita dagoen esan dezakete, hau azten da zaketzen voltiokin. 0 betzela hartuko dugu. Orain, urrengo urratsa izan behar da kondensadorearen tensioa kalkulatu, behin itxita, denbora asko pasatuta, ze tensiora bukatu behar duen. Eta hori izan behar da, zirkuito honek eman dezaken tensiora. Honek eman dezaken tensiora, bukatu behar du honek kargatuta. Honek eman dezaken intensitatearekin. Intensitateak dira gominolak eta bukatu behar duen tensioa izan behar da, bere sabela betetzen denean, hori izan behar duen tensioa. Esan arte, ezin ditut gominola gehiago, utzi niri intensitatea emateaz. Orduen, esan bezala, zirkuito honek eman dezaken tensioa hau kargatuta dagoenean, izan behar da, hausen marraztu behar du zirkuita berriz. 4 miliamperreko iturri hau, paraleloan 5 kilo ohmio resistentzia honekin, hemen lurra, bostka, hemen daukago etengailua itxita, hemen erresistentzia hau, zintzilikatuta geratu behar dela, kilo ohmio batekoa, eta hemen R3, 3 kilo ohmiokoa. Eta orduen, zirkuito honek eman dezaken tensio hau, hemen, tensio hortara bukatu behar du kondensadore horrek kargatuta. Ados. Orduen, hauxe kalkulatu behar du zirkuito honetan. Ja, hau denak irekita daude, orduen, ikusi beharko duzu hemendik intensitatea ezin denez pasatu, hemengo tensioa eta hemengoa berdina da. Hau 0 voltio denez, hemen 0 voltio izan behar ditu. Hemen 0 voltio erortzen direlako. Gero honek ere eraginik ez du izan behar, hemendik intensitatea ez da pasatzen, hemen 0 voltio izan behar dugu. Orduen, lurraren nodoa hau deina izango zen. Hau ez zintzilikatuta daudenez, intensitatea ez da pasatzen, kabletxo guzti horiek eta erresistentzia guzti horiek egongo ziren 0 voltiotara. Ados. Eta gero daukagu beste nodo hau, izan behar dela V plus mutur horren tensioa, izan behar dela kondensadoreak bukatu behar duen tensioaren balioa. Nodo bakarra, eta hemen ze tensioa izan behar dugu oso horrexa izan behar da. Begira, hemen daukagu iturri bat intensitatea hau ematen, hemendik ezin da joan intensitaterik irekita dagoenez, beraz, hemendik datorren guztia, hemendik dator. Ados. Hemen ez daukagu prozedura erabili beharrik zeren erraxa da. Intensitate hauek berdina dira, plus minus horrela izan behar dugu, hau 0 voltio denez, hemen izan behar dugun tensioa, V plus, izan behar dela kondensadoreak bukatu behar duen tensiora, izan behar da intensitate hau bidera resistentzia, ohm legea bakarrik. 4 miliamper bider 5 kilo ohmio. 5 kilo ohmio. Berdin, hau, honekin badua, 4 bider 5, 20 voltio. 20 voltiokin bukatu behar du kondensadore hau kargatuta, hau isten dugunean eta denbora asko pasatzen uztun dugunean. Bale? Orduen, ikusten duzue, hau
kargatu egiten dela, 0tik 20ra kargatu egiten da kondensadorea. Beraz, kargatzen bada, egin behar du 0tik 20ra joan, eta funtzio esponentziala kargatzen denean izan behar da bat ken e formakoa. Gainean beti egon behar da minus t zati rz, eta hori hurrengo urratsetan kalkulatuko dugu. Beraz, kargatzen denez, bat ken e funtzioa erabili behar dugu. Hemen bertan jarriko dut, ja. Kondensadorearen tensioaren funtzioa izan behar da. Bat ken e formakoa kargatzen delako, itxoin, beti ber minus t zati rz, oraindik ez ditugula kalkulatu, forma hori du kargatzen delako, 0tik 20ra, hemen jartzen dugu karga horren tartea, 0tik 20ra doanez, 20 tartea dugu, eta behin hau eginda, hurrengo urratsa izaten da eskalatzea. Adibidez, kargatuko balitz 10tik 20ra, urrun eskalatu beharko genukez. Baina, kasu honetan, 0tik 20ra duenez ez daukagu eskalatu beharrik. Zeret bat, kene funtzioa 0tik hasten da. Ados, urrengo urratsa izan behar da, RC konstantea kalkulatzea. RC konstantea kalkulatzea. C izan behar da beti kondensadorearen balioa. 10 mikrofaradio. Horlaxe. Eta R izan behar da kondensadore honek ikusten duen erresistentziaren baliokidea zirkuito horretan iturriak baliogabetuta beti. Kalkulatzen ari garenea zirkuito baten erresistentzia baliokideak iturriak baliogabetuko ditugu. Orduan, hau itxita dagoenean, marraztuko du zirkuitoa, marraztu dezakegu. Ja, iturri hori baliogabetuta dago irekita. Hau izan, 4 miliamperreko iturri hori baliogabetuta. Hemen daukagu 5 kiloohmioko erresistentzia. Hemen lurra, 5K. Hemen etengailua itxita, hemen kondensadorea, ere mutur bat, eta hemen dike, hau gabiltza kalkulatzen, zer resistentzia ikusten da hemendik. Hemen izango genuke, hau zintzilikatuta, 1K, eta hemen daukagu beste hau, horrelaxe. Eta hau 3K. Orden ia, hemendik begiratuta, onutzaino, kasu honetan erresistentzia hau lurraren ondoren dago. Orduan, hemendik etortzen baga, teka, daukagu 5 kilomio eta lurra. Orokorrean, ariketa gehienetan, hor bukatzen dira gure erresistentzia, baina begiratzen hemen 3 kilomioko erresistentzia da. Eta orduan, kondensadorea hemen dago. Beraz, hemen hasten garenean, taka, gure gizontxoa jartzen eta erresistentzia guztiak horre zeharkatzen, egin beharko dugu buelta osoa. Orduan, kondensadoretik hasten bagea, taka, ikusten dugu 5 kilomio, hau irekita dodenez kasurik ez, 5 kilomio, eta bueltatzen garenean kondensadoreren, hau irekita kasurik ez, hau iri ez, daukagu 5 kilomio serien 3 kilomiorekin. Ados. Orduan, erresistentzia izan behar da. 5 kiloohmio serien 3 kiloohmiorekin. Beraz, 8 kiloohmioko erresistentzia ikusten du kondensadoreak. Eta horrekin kargatzen da 0tik 20ra. Beraz, RC konstantea da C 10 mikrofaradio bider 8 kiloohmio. 8 kiloohmio horrela. Berdin, 80 bider 10 ber minus 3 milisegundo. R bider C unitatea segundoak dira. Edota 0,08 segundo. Orduan, honekin ja bukatu behar dugu gure tensioaren adierazpena. Zeharo. Izan behar dugu, 20 tartea, bat kene kargatzen delako, minus T denbora, zati 0,08. Hauxe da gure kondensadorearen tensioaren forma, kargatzen dela 0tik 20ra, hau isten dugunean. Honen grafika egin dezakegu? Ja, egin dezagun. Ja, kondensadorearen tensioa. Denboraren arabera. VC. Hemen dago 20 voltio, eta hau kargatu egin behar da. Hau kargatu egin behar da 0tik 20ra forma honekin, forma esponentzial bat. Hala, gutxi gora bera. Eta azte denborak izan behar ditugu ze unitate. 0,08 izatea denbora konstantea esan nahi du
0,08 segundotan, orduan hau kargatu behar da 167 ingurura. Orduan puntu hau baldin bada 167, hogei bider 0,67, eta gizema den, puntu hau horrek esan nahi du denbora hau izan behar dela 0,08 segundo. Eta, hau da RC, bat. RC bat bider RC. Eta bost aldiz RC, bost aldiz hau, bat, bi, hiru, lau, bost, hemen bost aldiz RC, hemen esaten daia kargatuta dagola zeharo gutxi gora bera, irizpide bezala. Hemen ja kargatuta dagola esaten dugu. Orduen, ariketan hori esaten digutenez, kondensadore hau kargatuta dagonean, adibidez, bost RC-tik aurrera, orduen hasi behar gea bigarren arekatarekin. Orduen esaten dute hemen, hau pasatzen dela bigarren kokapenera. Baina hori egin aurretik, intensitatea ere kalkulatu behar dugu, ariketa bezala. Hemen ez dut esaten, baina kalkulatu behar dut. Ados, ikusteko nola den intensitatea. Kondensadore batek egiten duena, kargatzeko da, gombinola jan, karga jan, intensitatea sartzen zaionean, asetzen joaten da, esaten du, buf, gehiago zein dut, intensitatea geratu egiten da. Konfirmatu ezagun hori. Ia, hemendik, VC baldin badau, gu badakigu kondensadorearen intensitatea dela kondensadorearen balio bider tensioaren derivatua. Funtzio horren derivatua. Orduen, egin ezagun, ze da, zenba da ze, 10 mikrofaradio. 10 mikrofaradio bider honen derivatua denboraren arabera. Honen derivatua izan behar da. Hau konstantea badua. Orduen izan behar dugu minus hogei. Izan behar dugu minus hogei bider hau bera, berdina, 0,08 bider esponentearen derivatua. Orduan, derivatua izan behar da, minus bat zati 0,08 milisegundo. Hemen daukagu denaz da, ze funtzioa eta esponentearen derivatua. Orduan, egin dezagun hau, zenbat izan daitik hau, ja. Positiboa atera bat zaigu, hori argi dago, hor, 10 bider hogei, 200. 200 zati 0,8, 200 zati 0,08, berdin, 2005. 2005 bider 10 ber minus 6. Edo 2,5 bider 10 ber minus 3. Ez ba, uste dut ondo nahi lea. Ariketa hau ez dut egin lehena aurretik, 2005 mikroamper izango ziren 2,5 miliamper. Eta funtzioaren forma E ber minus T zati 0,08. Positibo. Hauxe da, kondensadorearen intensitatea, hauxe zan tensioa, orduan egin dezagun intensitatearen funtzioa. Egin dezagun. Honek jarraitzen badugu hemen, denbora berdinean eta hemen irudikatzen badugu orain intensitatea, hau da, zer da hau? Hau da deskarga bat, hau ez da bat kene, hau da E, eta tartea da 2,5 miliamper, 2,5 miliamper. Eta da deskarga bat, eta dua hemendik zerora. Gutxi gora bera, forma berdinarekin jarriko dut. Zerora, onutzaino. 5 aldiz RC. Taula deskargatzen da. Hau da, hasieran honek gominola pilo bat eskatzen ari ditu, pixkanaka asetzen joaten da, esan arte, asetu naiz, ez dut gehiago nahi. Intensitatea bukatzen da, eta bere sabela, bere tensioak bukatzen du, zirkuito honek eman dezaken tensio hortara. Ados, orain hemen egingo dugu bigarren ariketa, hau da, hemen irudikatuko ditu, baina ariketa hau egingo dugu berriz. Orain, daukagu gure kondensadorea kargatuta hemen 20 voltiotara, eta hemendik pasatzen gea bigarren kokapen horretara. Orduan zer egingo, hemen bertan. Berritik kendu beharrean hemen ohituko dut. Orduen, bigarren kokapen horretara pasatzen gea baldin bagea kondensadorea kargatuta dagoenean. Claro, honen infinitua da orain bigarren ariketaren hasierako balioa. Baldin badago 20 voltiotara, hasierako balioa, begiratu beharko dugu zirkuito berri honetan nola bukatu behar du. Zirkuito berri honetan nola bukatu behar du honen tensioa, hau denean bian.
Marraztu ezagun berriz. Bueno, hau, honutza pasatzen bada, ikusten duzu zirkuitoa hau izan behar dela. Hau, irakita garatu behar da, independentea izan behar da, kondensadorearen zirkuita hau izan behar da. Hemen izan behar dugu etengailua, bigarren kokapen horretan, kilo ohmio bateko erresistentzia, bat K, hemen 3 kilo ohmiokoa, 3 K, eta hemen kondensadorea egon behar da. Eta kondensadore honek bukatu behar du, kargatuta honek eman dezaken tensiora. Iturritik ez dago hemen 0 voltio. Hau irekita baldin badago, 0 voltio. Intensitatea ez delako pasatzen, 0 voltio. Hemen ere ez da pasatzen intensitatea irekita dagolako, 0 voltio. 0 voltio, 0 voltio, hemengo tensio diferentzia 0 voltio. Hau da, kondensadore hau. Dagoela kargatuta barko kapenean, bira pasatzen dinean bukatu behar du. 0 voltio eta, kasu honetan, deskargatu egin behar da. Honen kontrakoa. Kontrakoa baina, berdina izan behar da, ez zeren, orain deskargatu behar da, bi erresistentzia hauekin, beraz, denbora konstantea ezberdina izan behar da, eta funtzioaren forma ezberdina. Orduen hemen, deskargatu egiten dela ikusten dugu, hogeitiko zerora pasatzen da, horrek esan nahi du, funtzio esponentzialaren forma izan behar dela bat ken e formakoa. Ados, orduen, hori kontuan izan da, kondensadorearen tensioaren forma, egoera honetan, etengailua bigarren kokapenera pasatzen garenean, izan behar da, bat ken barkatu, da deskarga da, gaizki izan dut, deskarga da E formakoa. Zeren karga da bat kene, hemen ikusi dugu bezala, hemen erabili dugu bezala. Vale, orduen, esan dugu, barkatu ez dela ikusten, esan dugu, deskarga izan behar dela. E formakoa, esponentea beti minus T zati RC, oraindik ez dugula kalkulatu, bigarren ariketa honetan, eta hemen deskargaren tartea, pasatzen baldin bada, 20tik 0ra, 20. Da hoxe izango zan forma, zeren hemen eskalarik ez dugu behar. Zeroan bukatzen duenez, ez daukago eskalatu beharrik. Hoxe izan behar da deskargaren forma, baina geratzen zaigu RC konstantea kalkulatzea. RC izan behar da. C, kondensadorearen balioa, 10 mikrofaradio, eta R, kondensadoreak ikusten duen erresistentzia, zirkuito berri honetan, kasu honetan, begiratzazue, hemen ikasten bagia, eta bertara bueltatu, daukagu serien bi erresistentzia horiek, kilo ohmio bat, serien bestearekin. 4 kilo ohmioko erresistentzia izan behar dugu, bigarren atal honetan. Beraz, R bider C konstantea izan behar da, 10 mikrofaradio bider 4 kilo ohmio. Eta hau da, 40 milisegundo. Milisegundo edota 0,04 segundo. 0,04 segundo. 40 milisegundo. Hau da, behar du denbora erdia deskargatzeko. Hori da horren esan nahia. Orduan, deskargaren funtzio osoa izan behar da. Tarte hau, bider E minus T zati 0,04. Orduan, 0,04 denboran hemendik hasita, RC berrian, izango zala honen erdia, 0,04 hemen. Horein RC berria ariketa honetan hasierako denbora izango zen. Denbora erdian, orduen jaitsi behar da 160 tak honutzaino. Eta hau bost aldiz, bost RC, bat, bi, iru, lau. Bost, ja esan dezakegu, egon behar dela deskargatuta. Ez dakit adibidez horrela, zerbait gutxi gora bera, ez dakit. Ulertzen duzu ez da, kargatzen da 0,08 RC horrekin, 0,08 bider bost behar du zeharo kargatzeko, baina 0,04 bider bost behar du deskargatzeko. Denbora erdia. Eta intensitatearekin zer gertatuko zen. Kalkulatuko dugu intensitatearen forma. Egin ezagun. Hemen ez dut esaten, baina egin ezagun. IC izan behar da C bider kondensadorearen tensioaren derivatua denboraren arabera. Hau izan behar da. Orduen C. 10 mikrofaradio bider. Honen derivatua. Honen derivatua zer izan behar da. Funtzio hau bera, 20 bider
minus t zati 0,04, bider esponentearen derivatua. Hau da, minus bat zati 0,04. Berdin. Ni egin zaun. Berreun zati 0,04. Berreun zati 0,04. Bost mila. Bost mila mikro, izan behar da, bost mili. Bost bider, amar ber minus iru, bider esponentea. Negatibo, itxoin, Negatibo, izango zen, Beti azten zaite, azkeneko urratxan, zeinua, zuek ernegon, Ber minus t zati 0,04 amper, izango ziren unitariak. Intensitatea, non dago tensioa, marraztu ezagun funtzio hau. Hau zer da? Hau da, deskarga bat, hau da, zerora ilegatzen den zerbait, hemendik hasita. Minus 5 miliamper. Orduan, marraztu ezagun. Intensitatea geritzen zigu. Hau baldin bada, 2,5 miliamper, minus 5 egon behar da, hemen minus 2,5, hemen egon behar da, minus 5 miliamper. Orduen, bueno, pixkate, nahaztu behar zaizkiten gauzak, berdin du ez? Orduen, zer egiten du honek? Orduen, honek deskargatzen da zerora, baliontatik hasita. Orduen, puntu honetan, puntu honetatik hasita, deskargatu egin berdea zerora. Eta 5 RC daukagunean, 1, 2, 3, 4, 5, zeharo, zeroan egon behar da gutxura bera. Beraz, hau da intensitateak egiten duena. Pum! Intensitate pila bat, kargatzeko hortara. Eta behin, zirkuito honetan dagoenen, intensitate negatiba deskargatu egiten da, berak kolikatu egiten ditugu gominola, denak atera arte. Barkatzazue adibidea, baina hau izango zen. Beraz, denak kalkulatu dugu ez ba, funtzioa eta guzti. Listo, naizta ariketa zaila izan, nik uste dute bagoazela ja gauzak ulertzen. Zuek beti jarraitu betiko urratsak. Ados, aurrera.